Bueno, hori goizean entzundakoetatik eta bestela elendik neukana, baina ikusi dut, azkenean adostasun bat badagoela, eta batzutan kontra jartzen dian bi gauza saku berean sartzekoa diela, edo nolabaiteko dialektika batean sartzekoa diela. Hau orokorra da, gero sartuko naiz neure arloan. Eta esan dut, konplexutasuna hizkuntza guztiena dela, eta hizkuntza bakoitzarena, ez da? Eta kontua da, gramatikaldariaren lana dela, konplexutasun hori ahalik eta modu egoki eta errazenean azaltzea. Hau hola esan da, beti gelditzen da goguan azkeneko esan dena. Eta ez pare esan behar da, modu egoki eta errazenean azaltzea konplexutasun hori. Alegia, dana bildu behar da, hemen esan dan bezala, dokumentazio lana, oso poliki, subajuan eukita, eta hori. Eta badaukagunean, mintxelaren aipuan bezala, badaukagunean oinarria, xehetasunetan, orduan hasi gaitezke gauzak biltzen, eta ahalik eta modu egokien eta errazenean azaltzen ahalik eta jende gehienari hizkuntza guztiena eta bakoitzarena den konplexutasun hori. Bueno, orduan, gero beste alde batetik hemen esan dana, idazle ere izana naiz eta tarteka oraindik ere artikuluren bat eta egiten dut, itzultzaile ere bai, eta batez azkeneko urtetan behar bada, itzultzaile izateakin batera, testugintza irakasle. Bueno, idazketa edo nolabait esateko. Orduan, hauek zer duten komuna, praktikako kontua diela. Eta urtetan egon gera goratzen naiz hiztegian ere, pazientzia gutxirekin, esaten geniola, Ibon Sarasolari, esaten, bueno, noizko deu, oine ezakidu jetxio, jaitxio nola den, ezta? Noiz, bueno, pazientzia, ze gauzak ikertuin behar dira, eta hori, bueno, poliki-poliki badatoz gauzak, baina, klar, behar ditugu. Eta pixkat esatua behar dugu, ezin gaitezke egon. Besteri da filologo bat, bere bulegoan dagoena, eta bestia da, egunero testuak sortzen ari dena. Eta hori gertatzen da, literaturan, administrazioan, eta arlo guztietan. Da nik uste dut, azken bolaran, praktikan, Euskal Prosak egin duen aurrera bidea, oindik asko gelditzen zaio, baina izan dela, hain zuzen ere, gero eta testu gehiago sortzen delako. Ez dela izan behar bada gure ekarpen teorikoengatik, baizik gauzak gehiago idazten dela, eta jendeak irakurri egiten duela. Garai batean, etxe honain garbi, sortzen genituen, euskera sortzen ziren testu asko, inork irakurtzen zituen, administraziokoak bereziki. Orduan, bueno, berezko dialektika hori behar da, gauzako betzeko ikusi behar da, praktikan funtzionatzen duten eta nola funtzionatzen duten ondoen testuak. Bueno, orduan, hori alde batetik ikuspegi horretatik ari naizela, eta horrekin lotuta, esan nahi dut, nire kezka eta gramatika honek erantzun nahi liokeen akin lotuta, zera da, dagoeneko lehen esan dan bezala unibertsitatetik pasatutako jende asko dago, eta jende asko dago hizkuntzalari, gramatikalari eta abar. Baina, ez da irudipen hutsa den, baina badut susmoa, euskeraren berezitasun hori bera dala tentagarria, euskeratik abiatuta, Chomskyren gramatika unibertsalari ekarpenak egitekoa. Alegia, euskera erabiltzean munduari emateko, eta zabaltzeko, eta pixka zai gaude ia bueltan zer datorren. Eta esan beharra dago, hori pixka teoria zoragarrietatik, xehetasunetan da gero eta gehiago, gero teknifikatuago eta zientifizagoa den hori, ez da dakizuen, baina Chomsky bera ere konturatuta dago, eta programa minimalista jarri du martxan, ikusita haren atzetik etorri dienek, xehetasunetan nola galdu diran. Bide batez, Pellok hemen goizean agertu dituen gramatiketako bat, ingelesarena Cambridgekoak, hor egileak aipatzen du, harrituta, ez dakit ironikoa den, baina harrituta nola nagusi den gramatika generatibo horrek ez duen eskaintzen ingelesarentzat ere deskriapen orokorrik. Lehen Ignacio Boskek esan duen bezala, espezializazioen kontu horretan, behar bada olagoaz, baina azkenian erabiltzailearentzat, ibili behar balin badu berak, handbookak zehatzen aber nun dagoen berak nahi duena,
kosta egiten da. Orduan, inglesarentzat ez baldin badago, euskararentzat ere, uste dut, hemen egiten dena, aipatu da hemen, inguruan egiten dena, bereziki garbi esan behar dugu, berriz ere, espainieraren gramatikatik elikatu gerala, oso lan ederra egin da, eta uste dut, olako gauza asko, oso probetxuzkoa dira, eta zuzenian egokitu ditezkela nahiko errez euskarara. Eta beste mutur batetik ere, esango dut, gauza bera espero izatekoa dela, hemen gramatika sintazia itxiten dugunean perpausen inguruko zera da, gauza abstrakto hori. Eta guain, diskursoaren eta testuaren gramatika eta pragmatika eta horiek ere oso bolarako dabiltza, eta hor ere, batetik gertatzen da, euskera zeuki, erdera zeuki, orokorra dena, edozein hizkuntzari dagokiona, diskursoa nola antolatzen den, eta hori, euki dezakegula beste hizkuntza batetik. Eta berriz ere, euskerari emateko dagoenaren zain nagoela, alde hortatik ere. Ze eskola horren buru edo nagusietako badana, Bronkartek berak, esaten du, berak puntu batetik aurrera, hizkuntza bakoitzak daukala bere semantizazio sistema. Eta hizkuntza bakoitzarena dela. Eta orduan, berak praktikan esaten dituenak, frantsesarentzat direla. Orduan, alde horretatik ere, uste dut, bakoitza bere arloan, hizkuntza laritzan, diskursoaren zeran eta ari direnek, kontuan hartu beharko luketela hemen perreminian eta beharrean dagoena euskera bera dela. Eta orduan, euskerak bestei emateko ondo iruditzen zaigu, baina batez ere begiratu behar degula, eta literaturan ere esaten den moduan, bereziki gure estrategiak izan beharko lukela apropiazioa. Bestetan inguruan egiten den hori geure beharretarako. Eskerrik asko.